1, 2, 3, 4, 5, 7, 10, 11, 15, 20. Poliki-poliki, pausoz pauso, urterik urte, aurrera. Halaxe doaz Goierriko euskarazko komunikabideak denboran eta eskualdean aurrera. Goierritarra aldizkariak ireki zuen bidea 1989ko azaroan. 2 hilabetero, 15 eta Goierriko hitzak lagundu dio 2004ko urria ezkeroztik egunero. Goierritarrei goizeroko ogia eta Goierriri bostekoa emanez. Poliki baina seguru, egunaren lekuko, etorkizunaren bidegile, iraganaren gordailu, 20 eta 5, 25. Herrikoia. 90ko hamarkada erne aurretxoan izan zuen loraldia euskarazko tokiko prentsak. Hilabetekari eta aldizkako maiztasunez, aurreneko aldiz, Goierriko informazioa emateari ekin zion goierritarrak. Euskaraz beti eta osorik. Herri eragileen baturak erein zuen hazia, euskalgintzako kideek, kazetari gazteek eta elkartek, hasiera gogorra izan zen, ofizialtasunaren mugetatik kanpora lur elkorrak egon nonbait. Baina askoren ahaleginari esker eta herritar gehiagoren irakurtzeko goseegarriak ureztatua, indartu zen proiektua. Hilabetero kaleratzetik 2 astean behin argitaratzera pasatu zen, herrietako informazioari tokia irabaziz. 269 zamakitan 20 urte bilduz. Bai. Ekartzen du, beti ekartzen du zeo zen, naiz gutxixako, dintzak, eta ki. Gehien bat, Goierriko gauza bat pilo bat eta enteratzen zehalako, ez? Mila 1984 urtean, beste aurrera paso bat eman zuen Goierritar aldizkariak. Hilean behin argitaratzetik 15 argitaratzera pasatu zen. Herriko kronikek eta garrantzia handiago hartu zuten eta gertutasuna, bizitasuna eman zioten aldizkariari. Gero eta jende gehiago lehenengo aldiz euskaraz irakurtzen jartzea lortu zuen Goierritar aldizkariak, baita publizitatea euskaraz egiten ere. Ez zegoen atzera begira geratzerik eta orduan 10 urtera 2004 urtean Goierritarra aldizkaria beste apustu bat egin zuen eta hitza eguneroko hitza sortzen lagundu zuen. Informazioa. Egindako asko bai, baina aski ez. 15-ekariak aktualitatearen bidegurutzera iritsi zirenean aukera egiteko atakan egokitu ziren. Egunerokoaren erronkari heldu zitzaion. Hala sortu zen Goierriko hitza, 2004ko urriaren 5ean ikusi zuen argia lehen zenbakiak. 1400 ateratzera doa orain. Goierritarrak kulturrelkarteak, Zintzo-mintzo euskara elkarteak eta EKATeren bertako edabideek altxatu zuten Goierriko bertako lehenbiziko egunkaria. Beste behin, Goierritarren eta gizarte osoaren aupadarekin. Informazioaren espazio denbora moldeak eta neurriak puskatu ziren, tokiko informazioan aurrera pauso handia emanez. Gaur egun, Goierriko gizarteko zati handi batentzat erreferente da, albiste iturri eta jakin minasegarri. Hemen inguruko albisteak eta ematen ditulako, herrin gertatzen den notizi, albiste, bai Idia Zabalen, bai Lazkaun, hemen inguruko albisteak azaltzen dilako, ez dakit, bai kulturrekintzak eta danetik. Gustatzen zait, nik danai ematen diotola pixka eta errepaso txiki bat danai ematen diot. Hemen difundakoa, bazkalduta gero, gustatzen zait, danai pixka behitzea. Goratzen dugu hitza aurkeztu zanen Goierrin lehendabiziko aldiz 2004ko urrin lauen izan zen, akordatzen gara Martin Ugalde hiltzala, kazetaritzan erreferentzitako bat ez, Euskal Herri honetan. Eta hasierak gogorrak izan ziren ez.
ea gehien bat pultsuan igo behar izan genduen, altxatu behar izan genduen egunkari hau, ez utxetik, baina bai laguntza asko izan gendulako, prentxaren arloko krisi hori izango da erronketako bat, irakurketa ohiturak aldatu dilako, teknologia berriak txertatu eta nola asmatu oraindik inok ez dakigulako, eta azken batean belaunaldi berriek beste behar batzuk, beste nahi batzuk izango dituztelako, baina etorkizunare itxero pentsu eta baikorri ikusi beharra dago, eta balio erantzi handi bat daukagulako guk, ez? Tokiko prentsa izatearen abantailetako bat, herriaren gandik oso gertu daudela, eta ikusi dugu herriak ere 5 urte hauetan ondo hartu gaituela, beharrezkotzat jo gaituela, eta hori izugarrizko abantaila eta aurrera jarraitzeko indarra dago hor, Goierri izaten jarraitzen duen bitartean, eta goierritarrak hor dauden bitartean, Goierriko hitzare hor izango da. Teknologia. 25. Denbora gutxien azkar aldatu dira Goierri, goierritarrak eta goierritartasunak. Haren urratsera hurbiletik segitu diote goierritarrak eta hitzak. Aldaketak eraldaketa ekarri du. Interneten leihoak ireki du eskualdea mundura, sarearen bidez, igerian dabil itsaso zabalean. Edizio digitalarekin bapatekotasunak hartu du indarra, biharamuneko irakurketa pausatuagoak eta 15ean behingo patxadatsuagoak osatuta. Azkar aldatu da iragana, aldatzen ari da oraina, eta etorkizuna Goierriko leihotik begira ari da sartzen. Internetek eta sareak orokorrean, kazetariaren lanari eta prentxari ekarri dizkion ezaugarri berrien artean, prentxa parte hartzaileagoa eta irakurlearekiko gertuagoa bihurtzea dago. Hori ere berehalakotasun izaera berri batekin lotuta. Prentxan joera berriak ematen ari dira eta esan beharra dago sareko edizioak eta indar hartuz doazela albisteak unean bertan ematerako orduan. Hori euskarri berri eta desberdinetan gainera mugikorrak, iPhoneak eta antzekoetan. Honez gain, esan beharra dago zerbitzuak eta hemeroteka zerbitzu bat ere egiten duela sareko edizioak, eta hemen Goierri mailan Goierriko hitzaren webgunea dela zerbitzu hau eskaintzen duen webgune bakarra. Teknologia berri esker irakurleak parte hartze aktiboa du albisteetan, eta nolabait bi norabidetako komunikazioa sortzen dela esan daiteke. Albisteak ere irakurleek bidaltzen dituztelako, eta irakurlea nolabait kazetari ere bihurtzen delako. Testuak, argazkiak edota bideoak bidaliz. Hau webguneek eta kazetariek aprobetxatu egin behar dute, izan ere, irakurleek ere jada honen aldeko apostua aspaldi egin zuten. Zabala. Bateragileak izaten ari dira eta izango dira Goierritarra eta hitza eskualdean. Udalerrientzat, beren baitan eta haien gaindik elkarren berri izateko plaza. Auzokoen, herrikideen, bizikideen ibilerak ezagutzeko tokia. Besten lorpenekin poztu eta oinezekin tristetzeko motiboa. Goierriko 22 herriak iristen dira hitzara, 19 Goierritarrara. 78.000 biztanleko eremuan, 17.000 irakurle ditu egunero hitzak paperean, 2.000 gehiago interneten. 11.200 orrialde argitaratuak, 52.000 argazkiko artxiboa. Zenbaki ezarago, milaka Goierritarren zati, 11 ilusioren gauzapen. Aurrera begira. 25. Ospatzeko garaia da, egindakoari begira jartzekoa, baina ez luzaroan, bihar beste egun bat zabalduko duelako. Urteok azkar joan badira, azkarrago etorriko dira hurrengoak. Informazioak abaila izugarren jaten duta oraina. Hitzak eta Goierritarrak emango diote zentzua. Erronka handiak datoz, inoizko handienak akaso. Egindakoa egina dagoelako eta egitekoa asko delako. Bihar bertan, has gaitezen pauso motzean, baina sendo, ibilbide luzeagoa osatzen. Segi diezaiogun Goierriri, jantzi ditzagun Goierritarra.